Gerroztiena, Gozie edo. hartu saku eta gari edo sagu eta hartu, berrotara. Berrotara zer, egunez bizon ezin. Bateko abastun zokoa dila, besteko guardazu jeitazela, da, basoi baso, errotara. Nora joaten zinen, errotara? Orominora bai. Oromina bera, Kristu multa genja, kamino eizitea Kristu multa basotik genja, da gabaz. Gabaz. Claro, bestenan errekiza oingoa bien, ez da? Claro. Errekiza, eta zorra kendu, gurien amare egitzen, gure amare aldamenekoari, iruri. Zorra kendu, abastozkoa dilata. Kendu da astoa gutzik itxera. Bona. Konta, apur bat zelan izen zan hori? Errotatik bueltan etorri, urunaz, Bai. da, guarda zubilaka arbolapien geixpetan, gitarri zitzela, geixpetan, da, tak urtu ziepadea zinien, da, zorra dana kendu, urune dana kendu, abastuzkoa dilata. Da bestiek, ados belaz etxera, astoak zaukatik erute, etxera. Baina bat ematek esango, honen joen diez eta hori itzaron edo ez da, edo? Guarda zubilak, Zeran jakia bien guarda zubilek joen ziren lagunera? guarda zubilak egin orduen, kaminoen eskine bakoitzetik bat, horrek errekorri du ikiren. Urten zorruntzan, bernatik, oromiotik, hori errekorri du ikiren. Horrek, egunez baitek abaz bai. Da, nun ze punten egote ziren, papela firma zuio ziren. Eurek anon dira estateko. Kuartelien gero, entreguen dira. Dolako gauza.